Kaixo Mikel, ongi etorri gurera gaur, zer moduz? Oso ongi, plazer bat beste behin, gutxitan etorri naizona, baina ona etortzea beti plazer bat da guretzat. Mi esker. Bueno, lehenik eta behin, Mikel Asiain, Geroa Baietik zatoz. Bai. Laburki, edo zein herritarrek uler dezan, zeintzu dira Geroa Baien balioak, zeintzu dira helburuak, pixka bat, nondik norakoak? Nik bereziki azpimarratuko nuke 2011 urtean jaio ginen, Aldez Aurretik Nafarroa bai, zegoen izan zen, gero talde hori apurtu zen, eta gutako batzuk Geroa bai sortu genuen, hein batean Nafarroa Baitik sortutako ideiak eta politikak egiteko era jarraipena emateko. Eta horren geroztik hemen gaude, esan 2015an lortu genuen aldaketaren gobernua, uste dute oso une garrantzitsua izan zen Nafarroarentzat bereziki, eta hor jarraitzen dugu, gure helburua da politika erreala egitea, populismotik urrun, oso urrun, eta hori, benetako politika erreala ekintzekin, ez hitzekin bakarrik baizik eta ekintzekin. Eta nik uste dut azken urte hauetan adierazi dugu eta demostratu dugu gai garela hori egiteko hain zuzen ere. Aipatu duzu 2011an sortu zenutela Geroa Bai. Bai. Sorkuntza hori izan zen zerbait espontaneoa, komila tartean, zerbait momentu batekoa edo Aldez Aurretik mamitzen juntzen zerbait? Aipatu dudan bezala, Aldez Aurretik zegoen Nafarroa, Nafarroa bai, eta horrexegatik, hein batean horri jarraipena eman genion, ezta. Talde batzuk zeuden garai hartan, Nafarroa bain, eta AJ, Euskal Alkartasuna, independente batzuk ere bai, batzarre, eta une batean apurtu zen talde hori eta jarraipena emateko bereziki ideia nagusiei horrexegatik pentsatzen genuen bat zegoen hor gelditzen zela Nafarroko politikan hutsune bat Nafarroa Bairik gabe, eta horrexegatik pentsatu genuen ildo beretik jarraitzeko jarraipena eman behar genuela talde horri. Eta horrela sortu zen, esan pentsatzen genuen ezin genuela utzi espazio politiko hori, eta horrexegatik sortu zen Geroa Bai. Bueno, Nafarroako Unibertsitate Publikoak eraikin berri bat inauguratu berri du, Osasun Zientzia Fakultatekoa, eta zuek aipatzen duzue mugarri bat izan dela hori. Bai, horatu behar dugu, aipatu lehenago ere 2005 urtea, eta entzuen ere gure hauteskunde programa horretan, horretako hauteskunde programan, eramaten genuela hemen Nafarroan sortu behar zela osasun fakultaten edo osasun zientzien fakultatean, medikuntza, ezta? Hasiera batean medikuntzari buruz hitz egin genuen, gero luzatu da eta zabaldu da, eta osasun zientzien inguruko fakultate bat sortu da. Baina gure hauteskunde programa horretan eramaten genuen, Aldez Aurretik bakarrik unibertsitate pribatuan zegoelako osasun ikasketen ingurukoak, eta pentsatzen genuen horre zerbait falta zela unibertsitate publikoan gure ikasketak edo Nafarroko ikasleek ikasketa horiek egin abezateko zerbait faltan zela, ezta. Eta horrexegatik tematu ginen, bereziki Uxue Barkozen lideratuta gobernu horretan, fakultate hori sortu, ikasketa horiek sortu behar zirela, eta lan egin zen, gogoretagoz, lan egin zen hori lortzeko, eta hasiera batean ikerketa batzuk egin ziren, ikusten albide eragarriak zirela, NUPen barruan ere ikerketak egin ziren, batera jarri ziren ikerketa horiek, eta horri esker, lehenengo jarri ziren, eta baimena lortu zen ere Madrildik, esan zera, eskaera bat zuk planteamendu bat egin behar duzu, eta Madrildik baimena eman ez da. Aneka delakoa ematen du baimena. Lortu zen baimena hori, eta 2019an
hain zuzen ere, ja irailan zen lehenengo promozioa. Eta promozio horrek bukatu du bere ikasketak, hain zuzen ere, joan den ekainan, 2015ko ekainan. Beraz, zorionez ja dugu kalean lehenengo medikuntza ikasketako promozioa, nupen egindakoa, Nafarroko Unibertsitate Publikoan egindakoa, lehenago aipatu den bezala, bai Opuseko unibertsitatean, unibertsitate pribatuan, bai egin ziteken, baina ez Nafarroko Unibertsitate Publikoan. Hor bat zegoen utxune bat, eta utxune hori bete da, eta orain ez bakarrik, eta gainera, horrekin lotuta, eraikuntza berri hori egin da, eta joan den astelehenean, hain zuzen ere, egin zen eraikuntza horren inaugurazioa. Duela, okerretzen hau duela 3 urte hasi zen eraikuntza egiten, eta bukatu da duela gutxi, eta horregatik joan den astelehean egin zen inaugurazio hori. Egia esateko egon nintzen bizitan, antolatu zuten ekitaldi berezi bat, ez da, merezi duen bezala, eta gu gero bai bezala oso harro sentitzen gara, esan dut ematu ginen, pentsatzen genuen hor utxune ikaragarria bat zela, eta bereziki Nafarroako herritarrontzat, Nafarroako ikasleontzat oso garrantzitsua izan zitekeela halako ikasketak Nafarroako Unibertsitate Publikoan hemen edukitzea izatea, aukera hori ematea, eta zorionez, lehengo promozioa jakalean dago eta erakuntza berri batekin, eta egia esateko oso harro sentitzen gara. Gainera hori esaten arintzen bezala erakuntza benetan merezi du ikustea, oso polita, kanpotik eta barnetik ere bai oso ongi hornituta. Hori esan behar nizun, eraikuntza berriak batzutan igual izaten dira pixka bat hotzak edo dena ingarbia egoten da, ez dakit zer dauka berezia eraikuntza honek edo ikusten zaitut konfiantzarekin zergatik uste duzu izango dela benetan eraikin hon bat? Bereziki egokia, esan zera edo zein eraikuntza oso beroa edo ekargarra izan behar du bertan edo erabilentzat, ezta? Eta kasu honetan, nik uste dut ongi horren dituta, guk behintzat ikusi genuena, oso zabala, oso argia bereziki, ikusi genituen areto batzuk eta benetan ongi horniturik zeuden guztiak, nik medikuntzari buruz oso gutxi dakit edo erizantzari buruz, baina iruditu zitzaidan eta eman ziguten azalpenen arabera oso ongi hornituta, prestatuta, beroa zen gainera, toki batzutan kanpotik eta barnetik egurra erabili dute, eta nik uste dut egurrak badu zerbait berezia, ez da ematen dio edo zein erakuntzari, berotasun berezi bat, eta nik uste nabaritzen zela erakuntza horretan, ez da. Eta horretaz aparte, aretoak oso ongi banaturik, oso ongi horniturik, oso ongi prestaturik, dagokion gaiari buruz prestakuntzak egin alizateko, ez da. Gero abaien asko hitz egiten duzu zerbitzu publikoen inguruan, zeuk aipatu duzu Opusen zegoen aukera pribatuen egiteko, baina orain publikoan ere egin daiteke. Aldarrikapen moduko bat da medikuntza edo osasun zientziak publikora eramatea? Zalantza barik egin batean, egin handi batean behintzat gu pentsatzen dugu hezkuntzari buruz hitz egiten ari gara, azken finean ikasketei buruz ari gara, eta pentsatzen genuen, eta pentsatzen dugu ere, arlo guztietan, hezkuntzako arlo guztietan, zerbitzu publiko bezala, zerbitzu publiko gisa, ez dagoela batere utzunerik izan behar. Arlo guztietara zabaldu behar dela, kasu honetan adibide bat besterik ez da. Baina hor zegoen aipatu den bezala hutsune bat medikuntzan, zegoen behintzat Nafarroako populazio zati batetik, zegoen behintzat alako aldarrikapena, alako eskaera, eta guk jaso genuen aldarrikapen hori, eskari hori, eta gauzatu dugu. Eta kasu honetan egiten den bezala, beste kasu batzutan egin beharko zen ere, orain ez zait buruatzen bat, baina bai. Aipatu den bezala, hutsune bat zegoen, tematu ginen, pentsatzen genuen hori oso ekuia zela gure herritarrontzat, gure geroko ikasleentzat,
eta horrexegatik sortu genuen, eskatu genuen eta sortu genuen eta lortu genuen halako fakultatea Nafarroko Unibertsitate Publikoaren barruan, ezta. Aipatu duzu 2019an medikuntzako lehenengo gradu ireki zela, orain osasun zientzien fakultatean eraiki berria inauguratu da. Bai. Honek zer esan nahi du Nafarroako familia arrunt batentzako? Ez soilik medikuntza ikasi nahi du norbaitentzat, familia arrunt batentzako honek zer esan nahi du? Bueno, aukera handiagoak dituela, alde batetik bi fakultate ezberdinetan ikasteko aukera duela, kontuan hartu behar dugu, unibertsitate pribatuan matrikulak badutela prezio handia, eta kasu batzutan bekei esker posiblea da herritarron arruntzentzat hor ikastea, beste kasu batzutan zoritxarrez ez dela posible. Baina Nafarroako Unibertsitate Publikoan matrikulak oso bideragarria dira, edozein familiarentzat, Nafarroako familiarentzat, posiblea da Nafarroako Unibertsitate Publikoan ikastea, eta kasu honetan medikuntzarekin zabaldu da bere aukera, ezta. Beraz, edozein ikaslearentzat hemendik aurrera, 19tik aurrera ja, posiblea da bokazioari baldin baduzu, medikuntza ikasteko bokazioari baldin baduzu, egin ahal izateko, ezta. Bideratu da hein handi batean lehenago murritzagoa zen aukera hori, eta orain beraz ja zabaldu da edozein Nafarroako herritarrentzat. Aipatzen duzue baita ere, eraikin berri honek eta laguntzen duela talentua tokian geratzen. Bai, lehenago kasu batzutan, posible ez bazuten hemen ikastea, prezioentzat adibidez, ezta, garesti samar iruten edo haien boltsekoentzat ezinezkoa zelako, kasu batzutan ikasle edo asko kanpora joaten ziren, ezta, ikasketa horiek bideratu ahal izateko, eta batzutan, askotan ikasketak kanpoan egiten baduzu, gero ja garatzen duzu zure bizitza ikasketak egin duzun tokian, hirian, ezta. Kasu honetan, zabaltzen da aukera hemen ikasteko, eta beraz, behin karrera bukatu eta gero, ikasketak bukatu eta gero, baduzu aukera handiagoak hemen gelditzeko. Gainera badugu, ospital publikoa ere, Nafarroko ospitala, eta zabaltzen dira handi batean aukera horiek ikasteko, eta gero hemen gelditzeko, eta zure karrera profesionala, kasu honetan mediku bezala, erizain bezala, psikologa bezala, hemen gelditzeko. Beraz, talentua, Nafarroko talentua hemen geldituko da ere. Agian badago gazteren bat medikuntza ikasi nahi duena, eta zalantza eduki dezakeena Nafarroako Unibertsitate Publikoan ikaso agian titula oso berria delako, beldurrez, zer esango zenioke zalantza horretan egon daiteken pertsona bati? Bat ere beldurrik gabe, ez du izan behar esan zera ja, lehenengo promozioa kanpoan dago, eta horietako batekin itzengo balu, ziurazki, hitz politenak edo berenak botako lioke, ezta, transmituko lioke. Nik uste dut, esan dute lehenago, halako ikasketak martxan jartzeko, ikerketa oso sakonak egin behar duzu, txosten sakon bat, esan dut egin behar da, alde batetik Nafarroko gobernutik egin zen bezala, eta gero unibertsitate publikotik ere egin zen txosten potente bat, jakinarazteko, aurkezteko, zegokion tokian, ikasketa horiek bideragarriak zirela. Baina arlo guztietan, ekonomikoki, teknologikoki, profesionalki, beraz hori aldez aurretik ziurtatuta dago. Eta esan dudan bezala hori lehenengo promozioa kalean dago, eta horrek esan nahi du ongi joan dela, eta 70 piko mediku berriak ditugula une honetan Nafarroan. Eta irekitzen dizkiela ateak, zuk aipatu izun, balizko ikasle horiek. Zalantza barik, bokazio hori baldin badute, hemen etxean orain zorionez badute hori ikasteko, hori egiteko medikuntza, eta gero hemen, espero dezagun hemen jarraitu dezatela, bere bizitza profesionalarekin, hain zuen ere medikuak beharrezkoak dira, badakigu, toki guztietan medikua falta direla, beraz hemen egiten badute ikasketak eta hemen jarraitzen badute profesionalki bere bizitza garatzen, ongi etorriak eta animo.
Euneko konfiantza orduan. Bai, bat zalantza barik. Gainera, hori baute praktikak egiten zen ezera ospitalan antxe bertan dute, fakultatea orain ere bai, praktikak egiteko antxe bertan orduan bai. Dena lotuta dago, toki berean antxe bertan orduan bai zalantza barik, egunean aurrera. Aipatzen duzu baita ere, inaugurazio honek, medikuntza fakultateak, titulo berriak, berdintasunean ere eragiten duela. Hezkuntza publikoa, izan unibertsitatekoa, izan aurren hezkuntza publikoak, benetan eraginkorra da berdintasunerako? Bai, funtsezkoa da hezkuntza publikoa, funtsezkoa da, esan otzera, ez dakit agian, atzera joan beharko genuke ez da, pizkat historia aztertzeko jakiteko, duela 100 urte nork ikasten zuen, ez bakarrik Nafarroan baizik eta orokorrean estatu osoan, eta mundu mailan ere bai. Eta, zentro pribatuetan egiten zen, dirudunak ikasi ahal zuten, baina familia arruntetan hori ezinezkoa izaten zen. Zorionez, hezkuntza publikoari esker hori zabaltzen joan zen, eta horrexegatik toki guztietara eta arlo guztietara ailegatu behar du hezkuntza publikoa. Funtsezkoa da benetan sistema justu on bat izan nahi baldin badugu. Aukera guztiok izan behar dugu. Eta hezkuntza funtsezkoa da zure bizitza egin zabalean ulertuta garatu ahal izateko. Funtsezkoa benetan. Hezkuntza publikoari tiraka, gaur egun Nafarroaren egoera agian euskarari begiratuta oso polarizatua dago, iparraldean agian euskara gehiago entzuten da, hegoaldean gutxiago, zein da zuen ikuspuntua egoera horrekiko? Tiraka ere atzera begiratu behar dugu, zoritzarrez Lorraunan hartu zenean horrekin batera etorri zen euskararen legea, eta horrekin batera etorri zen ere zonifikazioa alde oso irmoki, tinkoki esan behar dut, gu geroa bai bezala zonifikazioaren kontra izan ginen, eta gaude, ezta. Ez du bater zentzurik eremu ezberdinetan banatzea Nafarroa, ezta, alde batetik eremu euskalduna, beste aldetik eremu mistoa, eta beste aldetik eremu euskalduna. Hizkuntza badago, kasu honetan euskara, Nafarroan bi hizkuntzak, euskara eta gaztelania, baina ez du bater zentzurik ni persona bezala, Mikel Asain bezala, edo zu, Marcos bezala, Elizondon bizitzen bazara eskubide batzuk dituzu, edo ditut, Iruñan bizi banaiz edo bizi bazara beste motako eskubideak, eta Tuteran bizi bazara edo bizi banaiz beste motako eskubideak. Eskubideak personenak dira, zurea edo nirea, beraz eskubide berberak izan behar ditut Tuteran, Iruñan edo Elizondon banaiz, ezta. Kasu honetan zonifikazioari esker ez da gertatzen. Beraz, zoritxarrez une honetan horrela gaude, zoritxarrez ere euskara tresna politiko bezala erabili da eta erabiltzen ari da oraindik ere talde politiko ezberdinetatik. Inposizio hitza ere erabili da, askotan erabiltzen eta oraindik ere erabiltzen da inposizioa inori ez zaio inposatzen zein motako hezkuntzan ikasi behar duen edo hitz egin behar duen. Hori da aberastasuna, esan dut euskara aberastasuna da, eta zonifikazioarekin bukatu beharko genuke. Zoritxarrez, inoiz ez da izan hori lege baten bidez egin behar da, lege hori aldatu behar da edo desustatu egin behar da, baina zoritxarrez ez dugu parlamentuan gehiengo bat hori lortzeko. Bestela zalantza barik egingo genuke, planteatuko genuke horrekin bukatzea. Baina zoritxarrez esaten dudan bezala ez dugu gehiengo bat parlamentuan, une honetan bildugu eta agian kontigo zurekin bai horren alde esan egite lege horren kontra bozkatuko genuke, esan dut 9-6-6-6 beraz 19 boto alde izango genuke horren hori deusestatzeko, eta 31 kontra, beraz, une honetan, zoritxarrez,
ezinezkoa da zonifikazioarekin bukatzea. Asko entzuten da gaur egun zerbitzu publikoetan asko gastatzen dela. Asko barkatu? Asko gastatzen dela, diru asko gastatzen dela zerbitzu publikoetan. Zer diozu ezuk horren inguruan? Beno, nik esango nuke oker horrela pentsatzen duena oker ibiltzen dela. Oso oker gainera, zerbitzu publikoak inoiz ez dira gastuak, inbertsioak baizik. Lehenago hezkuntzari buruz hitz egin dugu eta heziketa, hezkuntza inoiz ez da gastu bat, zu txikitan azten bazara eskola batean, zer nahi duzu, nire kasuan nahi dut nire alabentzat, hezkuntza ahalik eta hoberena, eta horretarako baliabide publikoak, bai ekonomikoak eta bai personalak, giza eskubideak, beharkatu giza errekursoak, baliabideak, beharrezkoak, ezinbestekoak dira, hori garatzeko, berdintasuna lortzeko, beraz ez dira gastuak, edo osasungintzan, edo giza eskubideetan, inoiz ez dira gastuak, beti inbertsioak dira, txiki horiek, une batean, orain ikasleak direnak, adibidez hezkuntzari buruz hitz egiten, une honetan ikasleak dira, baina beste monteo batean medikuntzari buruz hitz egin dugulako, medikuak izango dira, ingenieriak izango dira, edo mekanikariak berdin zait, baina zerbitzu publikoen bidez ikasketa horiek egin dezakete, gero profesionalki hemen bere bizitza garatu ahal izateko, beraz, edo osasungintzan inbertitzen den dirua, gastatzen ez, inbertitu. Beraz, medikoa behar dugu, bai, osasungintza publiko on bat nahi izan baldin badugu, zalantza barik inbertitu behar da. Baliabidetan, eraikuntzetan, tresnetan, medikuekin noski baietz, hasteko, edo beste motako arloetan ere bai, ezinbestekoa da inbertsio hori. Inbertsio buruz hitz egiten, agian hezkuntza eta osasunak zalantzak eduki daitezke, baina babestuagoak egon daitezke ekonomikoki. Beste batzuk diote kultura ez dagoela babestua, beste batzuk diote kulturan gehiegi inbertitzen dela, beste herrialde batzuetan beste inbertsio motak gertatzen dira kulturan, zein da zuen ikusmoldea? Beti izango dira lako eztabaidak, inoiz ez da inbertitzen, edo nori gustatu ahalko zaion moduan, baina aurrekontuak dira, eta zuk beti egin behar duzun banaketa bat, kasu honetan Nafarroako Gobernuaren barruan egiten dira banaketak departamentuen arabera, beharren arabera. Ziurazki edozein kontseilariak diru gehiago nahiko luke bere departamentuarentzat, kasu honetan kulturaz ari bagara, ziurazki Esnaola Andreak diru gehiago nahiko luke bere departamentuarentzat. Baina, gobernuaren barnean egiten da halako azterketa bat, halako banaketa bat, gero negoziatzen da departamentu ezberdinen artean, eta guztietan, eta kulturari dagokio, gauza bera, ziurazki, esan dudan bezala, Esnaola Andreak, Esnaola Kontseilariak diru gehiago nahiko luke, eta ziurazki kanpotik agian jende asko edo gutxik pentsatuko dute kulturan gehiegi edo gutxiegi inbertitzen dela. Baina esaten dudan bezala hori halako oreka bat bilatu saiatzen behintzat egiten dugu eta horrela gertatzen da, baina ez bakarrik kulturarekin baizik eta departamentu guztiekin. Bukatzeko, azken bi galdera. Zer esango zinioke politikaz nekatuta dagoen pertsona bati? Hori entzuten dudanean arriskutsua iruditzen zait, bereziki mundua dagoen bezala ikusten geopolitika erotu da, ikusten badu zer gertatzen ari den estatu batuetan, adibidez, aste honetan Minneapolisen edo azken aste hauetan Minneapolisen gertatu zena edo berdin zait ez bakarrik hor gazan aldez aurretik badarmatzagu ia 3 urte, denok dakigu zer gertatzen ari den, Europan zer gertatzen ari den eskuin muturrarekin, edo estatu beran ere bai, eskuin muturraren gorakada ikaragarria.
Beraz, halako mezuak nekatuta nago politika zera, nik ez dut parte hartu nahi politikan, nik ez dut nire aldarrikapenak egin, nik ez dut nahi nire itziak eman. Nahiago dut beste batzuk, hori da gure ustez, edo nire ustez behintzat, elikadura eskuin muturraren txat. Autokraziaren txat, edo diktadura batentzat. Eta horrezegatik, bereziki sare sozialetan, gero eta gehiago entzuten dira alako mezuak, ez Frankorekin hobe bizi ginen. Ziurazki, hori esaten dutenek, ez zekiten nola bizitzen zen frankismo garaian, ez dakite zer den benetan diktadura bat, zer nola borrokatu zuten gure aurrerakoiek demokrazia bat lortzeko, eskubideak lortzeko. Beraz horrezegatik politikaz, mezu arriskutsuak, oso arriskutsuak iruditzen zaizkit eta baztertuko nuke berehala, hain zuen ere justu kontrako egitea. Ez parte hartu behar dut ahalik eta gehien, ahalik eta toki gehienetan, hain zuen ere, nire itziak, nire aldarrikapenak, nire eskaerak egin alizateko. Bukatzeko azkenik. Aipatu duzu, zeintzu diren pixka bat egin dituzuen lanak azken urteetan, orain osasun zientzien fakultateko erekin berria inauguratu berri duzue. Zein da hurrengo helburua? Helburuak aipatuko nituzke, legealdi honetan urte eta gutxi falta da bukatzeko, baina tartean nik uste dut lehentasun potenteak, importanteak, garrantzitsua ditugula. Alde batetik osasun gaintzari buruz hitz egin dugunez, osasun lege berria, hor egosten ari da eta espero dezagun parlamentura ahalik eta lasterren ailegatzea legealdi honetan horrekin bukatzeko. Aurrekoa 1980ekoa da, beraz garai hartako gizartea, Nafarroko gizartea eta gaurengoa ez du bat ere zerikusirik. Hori alde batetik eta gaurko gizartea baitu erronka arlo horretan importanteak eta erantzun behar zaie. Gero, gauza bera industrialegarekin, bereziki prozedura administratiboak errazteko eta transizio ekologikoa eta digitalarekin laguntzeko, erronka importanteak ere bai. Eta gero, landa garapenerako eta despopulazioaren kontrako legea ere bai, hor dago. Eta hirurak ailegatu behar dira parlamentura legealdia bukatu baino lehen, aurrera eramateko. Eta gero, tartean ere baitu adibidez autogobernuaren ingurukoa, oraindik, LORAFNA 1992koa da, beraz hor jasotzen ziren Nafarroari zegozkion konpetentzia batzuk, eta oraindik horietako batzuk transferitu gabe, beraz pasa dira 54 urte onartu zenetik lege hori, eta oraindik zoritzarrez eta salatu behar dugu zoritzarrez kompetentzia batzuk, dagozkigun kompetentzia batzuk Madrildik transferitu gabe daude ezta. Eta aldarrikatu behar dugu, jarraitu behar dugu aldarrikatzen ahalik eta lasterren ailegatzeko. Autogobernua onditzeko, pentsatzen dugu Nafarroa garatzeko ezinbestekoa dela autogobernu hori, eta beraz dagozkigun kompetentzia guztiak ahalik eta lasterren hemen izatea. Osondo, mila esker gurera etortzeagatik, Mikel. Bai, plazer bat izan da. Eta ikusiko gara hurrengo batean. Bai, mila esker zuei.